prestakuntza guztien helburuaren atzean beti dago hobekuntzarako helburu bat, ez? Nik uste hor, prestakuntza bat jasotzen dugunean, beti nahi deguna da egiten dugun hori hobetu edo egiten dugun horretan zerbait aldatu. Bai, zerbait berria ikasi eta berri horren bitartez egiten dugun esku hartzea edo egiten dugun dinamizazioa erabatera edo bestera hobetu, osagarritu edo aldatu. Eta helburua hori da, egin batean, hobetzea. Gero, kontutan hartu behar duguna da ere, hobekuntza prozesu horiek ez direla bakarrik ikasgelan ematen. Orduan, ez da nahikoa irakaslei begirako hobekuntza eta prestakuntza planak diseinatzea. Komunitatea hitz egiten dugunean ikastolan, ikasleak, familiak, hezitzaileak eta irakasleak dira guzti honetan parte hartzen dutenak. Eta guzti hori begirako formazio planak edo gutxienez formazio plan horien muina guzti horiekin partekatu egin behar da. Baita ikasleekin ere. Guztet, askotan ikaslei ez diegula ditzera ematen egiten ari garen aldaketak zergatik egiten ari garen eta zertarako egiten ari garen. Eta guztet, mesede besterik ez digukela egingo, ikasleekin hori ere partekatzea. Eta familiekin zer esanik ez. Azken finean, pertsona eztearen ardura ez da bakarrik irakaslearena edo ikastolarena. Ardura partekatu bada, denon artean aurrera eraman behar dugun ardura bada, eta horretan elkarlana eta komunikazioa ezinbesteko osagaiak ditugu. Eta horren bitartez zer lortuko dugu, era koordinatu baten, era koherente baten, lanean jardutea eta alde guztietatik batzea, bultzaik hortikan, danik hemendikan, esaten degunean bezala. Hori da, lortu beharko genukena gure komunitateko kide desberdinekin guzti hau partekatuz. Prestakuntza plan batek hezitzaileen garapen profesionala sustatu behar du. Baina aldi berean prestakuntza bere praktikari buruz gogoeta pertsonala eta lankideekin gogoeta partekatua egiten duen hezitzaile bat eraikitzera bideratuta dago, ezta? Eta honek ezinbestean hezitzailearen garapen pertsonalarekin lotura handia dauka, hor hazkunde bat ematen da, ezta? Gure prestakuntzak hezitzaile kritiko, kompetente eta kontzienteak garatzen lagundu behar du. Aipatu da arestian, aipatu dira helburu ezberdinak, horien artean bat azpimarratzekotan izango litzateke irakasleak talde dinamikara prestatzea. Hau da, talde kohesioa lortzeko baldintzak sortzea eta talde pedagogiko batek ikasleak lortu behar dituen helburu horiek gauzatzeko elkarrekintza hori elikatzea da horretara ohitura hartzea. Badugu ohitura bizigaren jendartean pertsona erdigunean ezartzea, konpartimentazioa sustatzea, jarrera indibidualak ere aintzinean ematea eta guri iduritzen zaigu gure helburuak lortzeko agian kontrako bidean eman behar direla urratsak eta ikasi behar dugula elkarrekin lan egiten. Funtsean, referentzia bezala hartzen dugu permakulturaren eredua. Permakulturaren helburua da azken batean bizigaren eremuan, bizigaren lur horretan errotzea, erraiten da ikastola bakoitza mundu bat ere badela, beharrak ere bereziak dituena, beraz guk lortu behar duguna da horietara egokitzen den talde dinamika bat sustatzea, ezberdintasunetik aberasten den talde dinamika bat sustatzea eta kohesioa bermatzea. Hau da, ezberdinak izanik ere, elkarrekin arituz ikasten dugula eta elkarrekin arituz ikasleen progresioa lantzen dugula ere. Funtsean, eredu bilakatzen bai gara ikasleen begietara.